Gernika Lumoko udalak berdintasun zinegotziaren eskutik emakumeen eta gizonen berdintasunerako laugarren plana jarri du abian LGTBI kolektiboare kontuan hartuta. Izapide horrekin hasiko da herritarren partaidetza prozesua planaren barruan eta osasun arazoak direla eta fase hau ezin izango da presentziala izan. Beraz, hala nahi duten erakundeek edo herritarrek irailaren amaierar arte izango dute aukera iradokizunak eta zalantzak aurkezteko berdintasuna abildua gernika@lumo.net posta elektronikoaren bidez. Halaber, udazkenean berdintasunaren arloan erreferenteak diren eragile sozialekin harremanetan jartzea aurre ikusi da, hala nola ikastetxeekin, udalerriko berdintasun kontseiluarekin edo tokiko elkarteekin besteak beste. Gernika Lumoko berdintasun planaren laugarren edizio hau emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren, genero indarkeriaren, prebentzioaren eta biktimen arretaren arloko udal politika antolatzeko eta planifikatzeko egiten da. Irati Martinez Agirrezabala berdintasunerako eta herritarren partaidetzarako zinegotziak adierazi duenez, laugarren edizio honek beharrezko tresnak emango dizkio udalerriari, emakumeen eta gizonen eta LGTBI kolektiboa osatzen duten pertsonen arteko berdintasun eraginkorra bermatzeko, bai eta edozein diskriminazio mota desagerrarazteko ere asmo handiko parte hartze prozesu baten bidez. Proposamen honek eutsi egiten die emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan udal jarduera gidatu duten ardatz estrategiko gehienei udal kudeaketan berdintasunaren zeharkotasunari, genero indarkeriaren prebentzioari eta biktimen babesari, berdintasunean oinarritutako hezkuntzari eta emakumeen parte hartze publikoari hain zuzen ere. Emakundek diseinatutako Euskadiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako 7. plana ere kontuan hartuko du. Arloak duen asmoa da plan honek izango dituen partaidetza prozesuak urrian amaitzea eta ondoren hura garatzen hastea 2021ean indarrean jarri ahal izateko.